Larrialdi baten aurrean oso garrantzitsua da nola jokatu jakitea. Lehen sorospenak biziak salbatzen dituzte eta egoera horietarako prestatuta egotea oso garrantzitsua da. Bideo honetan fakultate eremuko kasuak nola tratatu aztertuko dugu. Horrela, larrialdi zerbitzuak iritsi arte denbora irabazi ahal izateko. Jarraian ikusiko ditugun kasu larri guztien aurrean, bat bi telefonora deitu behar da, larrialdi zerbitzuetara. Hasi aurretik, hainbat jarrera eta maniobra izan beharko ditugu kontuan. SAG edo segurtasun albo jarrera. Jarrera honek arnasa ziurtatzen du eta gorako hasiz estarriko trabamendua ekiditen du. Norbaitek bere estarria trabatzen badu, Heimlich maniobra egin beharko du. Jarri ukabil nagusia bularrezurraren behealdean, saietzazpitik. Heldu beste eskuarekin ukabilari eta estutu indarrez behin eta berriz. Objektua kanporatu arte edo pazientea konorterik gabe geratu arte. Norbaitek konortea galdu badu eta bihotzekoa izan dezakela susmatzen badugu, bihotz birikietako bizkortzea egin beharko diogu. Lehenik, egiaztatu arnasik duen. Arnasarik badu, jarri SAG posizioan eta deitu bat bi zenbakira. Arnasarik ez badu, deitu bat bi zenbakira, jarraitu jarraibideak, eskatu desfibriladorea eta hasi BBB maniobrak. Egin torax konpresioak bularraren erdian, 5 zentimetro ondoratuz. Minutuko 100 konpresio. Jakinez gero, txandatu konpresioak ahos-ahoko putzaldirekin. 2 putzaldi eginez 30 konpresioaren saio bakoitzeko. Bihotzeko baten aurrean hurrengo sintomak azaltzen dira. Presioa bularraren erdian, ezkerreko besora, urdailera edota lepora zabaltzen dena. Zurbiltasuna eta izerdia. Honen aurrean, saiestu esfortzuak, egon atzeden hartuz posizio erosoenean eta itxaron laguntza iritzi arte. Deitu bat bi zenbakira. Iktus baten aurrean hurrengo sintomak azaltzen dira. Aurpegiko asimetria, ahoaren desbiderapena, gorputza darretan indarra galtzea, hitz egiteko edo ibiltzeko zailtasuna, eta abar. Honen aurrean, lagundu pazienteari edo itxaron laguntza iritsi arte. Deitu bat bi zenbakira. Estarria trabatze baten aurrean, arnasa hartzeko zailtasuna edo ezintasuna saltzen da. Arnasa hartzen badu, lagundu estul egitera. Arnasa hartzen ez badu, 5 kolpe bizkarrean eta eraginik ez badu, Heimlich maniobra hasi. Krisi epileptiko edo konbultsioak bat-bateko mugimendu errepikakorrak gorputz osoan edo gorputza darretan ematen dira. Honen aurrean, utzi konbultsioak egiten, kendu ingurutik objektuak kolpeak har ez dezaten. Konbultsioak amaitutakoan, SAG posizioan jarri laguntza iritsi arte. Ez du minutu bat baino gehiago irauten. Garrantzitsua, ez sartu sekula objektuak ahoan. Deitu bat bi zenbakira. Sudurreko odoljario baten aurrean, burua aurrerantz jarri. Estutu 10 minutuz, itxi sudurodiak eta lasaitu pazientea. Odoljarioa ez bada eteten, joan medikuarengana. Edozein bihurritu baten aurrean, heldu berazandako gorputza darrari posizio erosoan jartzeko, eta jarri hotza kaltetutako tokian. Ez da bendaz estu lotu behar. Erreakzio alergikoak hauek izan daitezke. Larruazaleko erupzioa, goragalea, sabeleko mina eta abar. Kasu larrietan, anafilaxia, arnasa hartzeko zailtasuna, zorabioa eta baita konortea galtzea ere eman daiteke. Egon pazienteri lagunduz, jarraibideik kasu eginez edo laguntza iritsi arte. Konorterik ez badu, jarri SAG segurtasun posizioan. Amaitzeko, zauriekin, garbitu urarekin eta saboiarekin. Jarri zaurian gasak edo trapu garbiak. Zauria gorputza darretan bada, goratu hori. Ez erabili kremarik edo kotoirik. Ez da botatzeko zelulosasko musuzapirik.